Hemen txenabil, lustra ematen, bai, lustra ematen, txukun jartzeko. Gonbidatuekin asko ikasten ari naiz, asko ilustratu egiten naute. Hala da, bai. Adibidez, baltzen egiten ilustratu edo lustra ematea argitasuna ematea dela. Ba gaur, gure saiora ilustratzaile bat etorriko da, kosinatzera eta argitasuna ematera. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ane Arzeluz, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bai, zea, ore bat zuemen izatia, Ez nekin ilustrazio hitzak nahi zula esan argia ematia, ez da? Ba bai, ala da, ilustrazio hitza berez latindar iluminare hitzetik dator, vale. eta horrek esan nahi du gauzak argira ekartzea. Ze, ona, orduan gaur argitasun ekarriko iguzu, eta argia eukiko dugu hemen, ez da? Espero bai. Noski bai ez, argia eta txukuna. Eta zukalden zemuz moldatzezea? Oso ondo. Oso ondo? Oso ondo, bai. Gaur saio paregai eukiko dugu. Elkarrekin ningo ditugu albergina batzuk biribilduta, hemen ningo dugu hilarren krematxo bat, eta hor frutu lehor batzuk salteatu, gainetik botatzeko. Saio paregabia da gaur. Bueno, Ane eta laguna, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Bueno, esan deun bezala, ingo dugu alberginia kiribilduta. Ze ingo dugu? Alberginia xerretan moztu fin-fina, pasako dugu arrautza eta hogixetutikan, eta prejitu ingoitugu. Eta barron jarriko dugu barazkiak eta tofua. Ingo duguna da, kuia garbitu, laukitxotanin, salteatu, bertara maspaxak bota, gero tofu pixkat, ondo salteatu, eta beste alde batetik ingo deuna da bulgurra egosi. Dakau hemen beratzen utzi deula atzotikan, sukatu deu, egosiko deu, 20 minutu uretan, eta gero martorrikin, gainuntzeko nasketakin, dena nastuko deu. Eta zein go deu, albernina xerra horietan, pixka jarri barruan, kiribildo hori itxi, eta plateraratu. Ados? Hoi izangoa, gaurko plateran, oinarria. Lagungarri bezala, ingo dio goetxo bat, hilarrekin. Eta hilarren, krema bat prestatuko dugu. Ingo deuna da, asanailua, tipulina, eta baratzuri alepare bat, ondo txikitu, ingo dituguna da pixka potxatu, ondoren botako dugu hilarrak, pixka gehiago goxatuko dugu, eta azkenengo, komino pixkat, eta piperrautza botako dugu, birrinduko dugu, eta krematxo bat utziko dugu, azpin jartzeko, gio gainen, alberdina jartzeko. Eta hoi gutxi balitz, gainetikan botako deu kurruskari gisa, hemen dazkau kalabazan pipak, pipa girasolanak, baitare pinazik, armendola laukitxotan, hori sartailetik pasako deu, oliotan jarriko deu, eta gero hori botako deu plateran gainetik. Ja da banago goze, ja. Bagia bi, gauza ona. Bueno, lanak banatuko ditugu, ni hasiko naiz kalabaza moztu goxatzen eta bulgurra egosten jartzen, eta zukin gozuna da, azenaioa zuritu, hemendik ale pare bat atea, eta gero emango izu tipulina, bale? Primeran. Zuri gailua nahi dezu? Bai, mesedez. Bai. Hori zuri gailua, eta hemen hori pare bat aleatea, txikitu, eta goxatzen jarriko dugu, bale? Primeran. Bueno, hau esan da, mingaina jaman berde hori bai, Oso ondo. Bale? Venga, hemen hause, hemen bulgurra egosteko, eta beste lapiko bate bai, kalabazan eta tofua prestatzeko. Bale. Haze katillu pila, Hau da katillu pila, ez da? Martxan jarri gea. Bai. Bueno, zer da zuretzako ilustrazio bat? Egia zen, batzuk pentsatzen du marrazki badala, baina ez da parekotasuna badaka, baina ez da berdina, ez da? Bai, izan ere, marrazki bat ilustrazioa izan daiteke. Baina ilustrazio danak ez dira marrazkiak. Ez dute zertan izan behar. Lotuta pixkat argira ekartzeko ideia horrekin, niretzako ilustrazio bat komunikazio tresna da. Orduan, niretzako ilustrazio bat izan behar da komunikazio intentzio batekin egindako irudi bat. Norbaiti zehose barneratzeko o zehose barroa sartzeko, ez da? Hori da. Irudi hori marrazki bat izan daiteke, argazki bidez komunikatu daiteke, collage bidez, pintura bidez bai egin daiteke, ez? Eta orduan, zu pentsa, ilustrazio kontuak, komunikazio kontuak, erdi aroan egiten ziren manuskriptoetan zeuden miniaturetan,
basatua egon daitekela. Miniatura horiek iluminazioak deitzen zizkieten, eta horren intentzioa zen, analfabeto maila handia zegoen sozietatean, mezuak eta istorioak dene iristeko, ez da? Hori da, komunikatzea. Orduan, niretzako funtzio hori betetzen duen irudi bat da, ilustrazioa. Ados. Osea, hori, zehoz esan nahi duna eta zehoz barneratu behar diguna, ez da? Hori da. Eta zure ilustrazioetan, zer barneratzea lortzen dezu, o saiatzen zea, edo jartzen dezu martxan? Pues, hori depende ze lanetan, ze nire lan pertsonaletan noski niretzako garrantzitsuak diren gaien inguruan hitz egiten saiatzen naiz, eta ideia hori komunikatzen saiatzen naiz. Baina bezeroekin lan egiterakoan noski, beraien ideiak ere komunikatu behar. Claro. Pentsatzen den gehiago gustatuko zaizkizura, zure lantxoak itea, zure komunikatuko zu nahi desuna, ez bestentzako itea. Inin biharra da, lana dalako, ez da? Inin behar da, bai, ala da. Eta egia da niri gehiago gustatuko litzateke lan pertsonal gehiago sortzea, noski, zalantzari gabe. Eta lan pertsonal horietan, zer da kudeatzen desuna, zer da topatuko deuna? Nire lan pertsonaletan normalki niretzat garrantzitsuak diren gaiak lantzen ditut, ez? Eta niri pertsona bisexual eta ez binario bezala, ni queer komunitatean asko mugitzen naiz. Beraz, horrelako komunikazioak egiten saiatzen naiz. Baita dakat feminismo puntu oso forte bat nire lanetan. Eta, horrelako gaiak lantzen ditut, bai sostenibilitatea eta horrelako, badakizu. Gaur egun hain garrantzitsua dian gauza horiek, hori da, zuretzat garrantzitsuak direnak, komunikatzeko almena balin badakazu zergatik ez egin. Dudik gabe. Eta badakit, ez zehala eskutzik etorri, hor dazkazu azkenengo lanak mai gainean, kontatu pixka zertan datzan, eta ze topatuko deun lan horietan. Lan pertsonalen inguruan hitz egiten ari garenez, nire azken lana da liburuska arrosa txiki hori. Hori deitzen da gure begietatik, deitu izan dut, eta horrek egiten duna da Greziar eta Erromako mitoen gaineko ikuspuntu berri bat eman nahi du. Ikuspuntu feminista. Tardun, liburu horrek egiten duna, ez dakit gero ikutu izango dugu. Guantxe bertan hartu, kutsi guri pixkat, o... eskua garbitu beharko dut. Hau dakatemen bustita, hona bat hau bustita, eta lehorture bai, ez izorratu liburuzka. Noski. Gaina justu orain bukatu berri da kadan zerbait da. Osea, guantxe labetik atera berri da. Hori da, bai, justu programara etorri aurretik. Atera dugu aurrera. Beraz, erakutsiko dizuet, ba. Bai, erakutsi, noski. Eta adibidez, lan hori iteko, denbora asko kostatu zaizu, zenbat denbora ibilizan? Hoi egiten. Berez, lan honen ideia hasierakoa duera 3 urte sortu zen. Lan honek egiten duna da, esan dudan moduan ikuspuntu berria eman, ez? Orduan, honekin egin nahi izan dudana da, ikuspuntu horren inguruan hitz egin, eta honekin egin dudana da mitoak garatu, guk normalki entzun izan ditugun moduan, hau da, gizon pertsonaia hemen azaltzen da, ez? Eta pertsonai horren mitoan dagoen emakumea ikusi ahal izateko filtroa jarri behar da gainetik. Orduan, letra desberdik ateatzen, berezi, eta irudian berdina, hemen dago gizon pertsonaia eta filtroa jarrita, emakume pertsonaia atera daiteke argira. Ze bolita, buelta erra mandiozu, ez da? Bai. Ze ona. Eta, adibidez, hori, nun argitaratuko zu, gaur hemen dakau, baina ez dakit norbaitek ikusi albadu zukin egon nahi badu, nun eskuragarri dago liburuzka o ilustrazio hori, nola deitzen diozu? Hori liburuzka bat da, normalki horrelako autoedizio txikiei fanzineak deitzen zazkie. Nola? Fanzine. Magazin hitzetik datorren zine kontu horretan. Eta hori, salgai jarriko dut noiz bait, ez dakit nire sare sozialetan edo nire webgune bidez, hori ikusi behar. Ados. Baina bai. Eta hori, adibidez, zuk inten dezu bai idazlanak, bai ilustrazioak pentsatzen dut hori baietz, ez dakitana zure lana dan, edo laguntza auki dezun, nola moldatu ezun hori guztia. Bai, proiektu hontan izan dut nire lagunik minenaren laguntza testua garatzeko garaian. Zen bioi garrantzitsua iruditzen zaigun gaia da hau, eta orduan berakin elkartu nintzen testuak idatzi ahal izateko. Baina bestelako lana nik garatutakoa da, zen badakat ere diseinu grafikoa badakat bai ikasketetan, bai nire lanetan, tardun autoedizio kontuak garatzeko garaian asko laguntzen dau horrek. Ze beti pentsatzen dut azkeneko formatuan eta objektuan eta nola erabili objektu hori modu
pixkat grazioso edo argi batean. Eta nuna harrapatu zu egia esan histori hori horri gorri horrek nola ematen dion huelta, ikusi eta gero markatxo txiki batzuk ikusten diazpian, baina ze garbi ikusten dan gorri hori ez dakit nundik harrapatu esun. Uste horrelako teknikak erabili izan dira. Ta neri asko gustatu zitzaden atera teknika hori ikusi nunen zan, behin teknika ikusten dezunean, bi koloreak ikusterakoan, zure burmuinak bakarra ikusi nahi du. Orduan, irudia ikuste dezunean lehenengo aldiz, gorria bakarrik antzematen dezu, eta naiz eta ikusi urdin zerbait dagoela ez diozu kasurik egiten. Ni ez dio kasu egin, baina gio jarri ezunean, gio kendu ezunean orduan ikusiet fiskazioa. Hori da. Pues hori, iruditu zitzaidan oso teknika aproposa gai hontarako, ze azken finean da, antzemanez diren pertsonai hoiek argira ekartzea, ez? Orduan, kasu hontan teknikak bestera eraman digu. Eta, lan guzti horiek, atzetikan ikasketa prozesu bat eukiko du, ez da? Bai, ala da. Esan dudan moduan, niretzako badakat diseinu grafiko partean nire baitan, bai ikasketetan, bai lanetan. Orduan, horri ikasi ditudan prozesuak, horri ikasi ditudan teknikak, beti saiatzen naiz hortaz baliatzen, irudi pixkat bereziak sortzeko, eta batez ere formatuak modu pixkat ingenioso batean erabiltzen, ez? Ze ona. Hori izan zen, proiektu honen basea hori izan zen. Bueno, eta nola izan zian zure, azkenengo lana da, aurrenengo año jungo geha, nola izan zian zure aurrenengo ilustrazioa? Zenbat urtetxoak egintzen duen hori? Karo, sartzen Takita godolian eamatean, edo inin bihardan bat, edo... Nik esan dezakedana da, txikitan asko marrazten nuela. Ez dakit ilustraztu, ze azken finean, karo, komunikazio kontuan sartzen balin bagea, ez dakit ilustrazioa deitu zaitezken, baina txikitan asko marrazten nun, eta horrela jarraitu nun nera bezaroan. Karo, ni pentsatzen dut orain pentsatuta, ilustrazioa gartzen balin badegu komunikazio irudi bezala, nik uste dut hori izango litekela 2019an garatu nun liburu proiektu bat, Euskal Hitzen etimologiaren inguruan. Piskat aurrenengo historia profesionalkintzen dula, ez da? Eta ja jakinda, piskat modu konstientean ilustrazioa sortu nahian. Komunikatu, ilustratu... Hori da. Berez, margotu, betidanik. Betidanik. Ikastola nire asko margotzen nun. Gehien bat, irakaslia esplikatzen zionian gauzak, horroten izan margotzen liburu iskinak. Baina horrek laguntzen zune bai kontzentratzen, ez? Nikola egiten nun gutxien, ez? Ez nahi izateko bertatik jun, ez da? Behintzat hor gelditu, eta zozein, eta behintzat belarria atentzioa martxan euki, ez da? Hori da. Bueno, hemen goaz, txirriki txarraka, lehendabiziko urratzak inditugu, behitu, hemen didakat, kuia, maspaxakin, eta hemen beste sartailan botako dugu. Ondo txikitu zen ikuste dugu, ondo moitzen dezula labana, Asota ebai, baina labana ebai. Bueno, hemen ningo deuna da, barro sartu, eta bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea, lurkoira, eta erakutzizkigue, behaien alberginiak nola azten dian. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Lurkoi baserrien gaudek, Lurkoi baserri erdie bermeo erdi busturidek, ni Tomas Andoaga neok, Lurkoi baserriko bazkietako bat. Oain berenjena jasotzea jungo baituk, ja izkeneko dituk, osea, goxo prestatzen dituken. Bueno, negute egin gaude, hemen daude berenjenak, ez dakizuen, berenjenak moro edo karri zituen, esaten dute Indian lehenbiziko sortu ziela, orduan guk iruntzen zaio bizitza guztien Euskal Herriko direla, baina ez da hola gauzea. Oain jasoko ditu lehendabiziko frutuk, eta bai ikusten duzue, loran daudela. Orduan ez daki lora honek hartuko duen, zatio ja, hau da, frutu bat gustatzen zaio beroa eta argie. Orduan, beroa eta argie ja bat ijo beraka. Baina, bueno, ni uste doan dio emango duela frutu eta jasoko deula eta jango deula. Ude lehorkoa gehiago da, ude den neurrin eman bartzaio. Eta mozorra asunton ez dauke holako zea, hundi gaini ikusten da zehoze jandula, baina ez da gauza bat. Arazoa izaten da, armarma gorrik tarteka jo izan dio eta pulgoiak ebai. Badakigu jasotzeko bere puntun daula, bere tamainokatio eta ja kolorea de bezten ailalako. Orduan, beltza hon bar du bere sasoien hartzeko. Gu ekologiko lan egiten dugu, orduan dana gure barazki guztik
Eta gu egiten dugu sasoiko aldaketa egiten ditu. Da gero, saskik eramaten ditu etxeta saltzeko. WhatsApp bidez zerrenda badauku, berezerona. Aste hartetan egiten dugu Bilbo, Getxo, Mungialdea, eta osteunetan Busturialdea dana egiten dugu. Arrakasta handie du, zatio da gauza bat, bai plantxan, bai albardau eta puren jateko da jende asko erabiltzen du. Bueno, gu baserrira oen dela 30 urte etorri ginen, 5 lagun, eta osasuna asunto gati ezautu ginen, eta ni proiektua baserria juteko, eta orduan belarden da genduzken, belarden da danak saldu, eta baserria etorri ginen. Bueno, baserri munduko gauzea da gauza bat, guztua inbertzezu, hau filosofioa da. Jende asko egia beste ordu lana irutzen zaio kartzela badala, baina, bueno, netzako kartzela da ordenadore baten aurren notea. Bueno, Joseba, usta jasodi hau, ikusten dek dotore daudela, ordu ni hemen gelditzen neok, Lurkoi baserrin, lanen, alegindu zorientzu izaten, da hurrengo arte, agur. Aupa, Tomas, artista hutzaiz, eta mila esker, olako gauza goxok gutan ontzako iteagatikan. Egia esan, ze ona, olako baserritar eta olako ekoizle onak eukitzia gure bueltan, ez da? Bai. Inbiar deuna da danak, gio eta gehiago, horta zentratu eta gure ekoizlei erosi, ez da? Ez alda, ala. Bai, ala da. Bueno, gu gurian jarraituko dugu, eta mila esker. Hementxe, badaude kalabazak eta pasak martxan, ikusi ze itxura hartzen edian. Hemen txere bai, birrindu dituzun baratzurik eta azenaiuak martxan dazkau. Ingo jo, zua pizka jetxi, gehiagi eziteko, zeatik aninbiar deuna da bertara tipulina bota, bale? Ordu, ninbiar diazuna da tipulina hau. Txortenak endu, pizka sustraia, eta aurrenengo geruzak endu, eta bestia txiki ine, bale? Honen antzera, ez da? Honen antzera, leku berdina botako deulako. Eta nik ingoetena da, honea tofua bota, eta igual alberdina zerratuko ditut, gero prejitzeko presusteko, ados? Primeran. Bueno, eta hau esan da, badakit hor beste kolekzio batekarri ezula oso polita, ez da? Kontatu pizka zertan datzan. Horko bilduma hori deitzen da Hortuko bizitza, eta Irati Garmendiak idatzitako ipuinak dira. Eta bildumak egin nahizun, bilduma dakan helburua da, txikiei hortura hurbiltzea. Ze ona. Bai. Ze ona eta ze beharrezkoa. Zema gauza beharrezkoak egiten dizuna, ne? Oi, eskerrik asko. Bai, zuri, holako gauza egitegatik. Egia esan. Eta ze topatuko deu zehazki baratzan arira. Bortua, baratza, zer topatuko deu bertan? Zer erakutsi, zer ilustratu nahi dezu eumetxoi? Oia, pues, bertan, bilduma honek dazka zazpi ipuin. Zazpi ipuin, eta bilduma osoak egin nahi duna da baratzaren inguruko fenomeno guztia kontatu, ez? Vale. Bai, zer landatu bata bestearen ondoan onura egiten dutelako bata besteari, vale. Zer ez landatu bata bestearen ondoan, ze animaliak egiten dioten hortuari onura, eta sinbiosian bizi daitezkeen, eta ze animaliak egiten dieten kalte, meteorologiaren aurrean nola defendatu zure hortua, eta horrelako gaien inguruan. Zenba gauza eta ze baliagarriak ez da, ez que gila zen, leheno bai asko, baratzan beti tenenu kultibo berdina jarri, eta geho ez dakit, aurten ez dia ondo atea, geho lurrak ez daka janaria, eta azkenien hori danak kudeatzeko, edakutziko hori irakurrita jakingo du kudeatzen baratza bat, edo pixkat ideia bat itese jo metxoi. Pixkat ideia bat egiteko. Iratik izan zuen asmoa, Irati berez irakaslea da. Zein da Irati zehazki hemen jende jakiteko? Irati Garmendia irakaslea da, eta irakaslea izateaz aparte idazle ere. Eta berak egiten duna da, bere klasetan asko erabili irudiliburuak. Orduan, berak nabarmentzen du ze gai falta zaien, ze liburu falta dira gaien inguruan hitz egiteko, eta berak nabarmentzen zuna zen, hortuaren inguruko informazioa, hortuak orain eskoletan badaude, modan jarri da hortua izatea, eta primerakoa da, umeek horrelako kontaktua izatea, ez? Eta Iratik nabarmentzen zuna zen, gero informazio gehiago izan nahi balute umeek, internetera jotzerako garaian informazio gehiegi zegoela. Eta tarteko salto bat bilatzeko, ez da? Hori da, umeentzako moldatutako, zuk esan dezu moduan, introdukzio moduko bilduma da hortuko bizitza.
Ona, eta ideia hau nola sortu zitzaizuen ideia hau? Behi sortu zitzaion, eta zuri deitu zizun zuk irudikin dituzuta beak idatzi, o nola kudeatu duzu? Bai, ala izan da. Berari okurritu zitzaion, guk egin genuen, utzitet kanpoko geruza. Esan diazunak entzeko, utzi egin diot. Bueno, kenduko xamurra, igual bat kenduta zeon, Bai, txikitu eta txiki-txikitin badeu, gixatuko gila zar. Oso ondo, ez da tipula zar bat ere, osea, que ondo geldituko. Ba, ideia hau sortu zitzaigun ereinetik bota zigutelako erronka ipuin bilduma bat sortzeko. Tarduan irati pentsatzen egon zan ea zeren inguruan egin zezakeen horrelako bilduma bat, eta okurritu zitzaion hortuarenak bazeukala informazio nahikoa bilduma bihurtzeko. Orduan iratik egin zuna izan zen liburuak garatu eta gero neri bota erronka irudiak sortzeko. Ona, osea, justu mingainan nenekan galdera hori, zer dijoa gelenu irudiak edo testua? Kasu hontan testua, ze umeentzako irudiak sortzerakoan normalki eskatzen dizute literalagoa izatea. Ez daka eta hainbeste askatasun metafora bisualak eta horrelako gauza pixkat sutilagoak egiteko ez dakat. Orduan, ilustrazioak badira nahiko errepresentatiboak, eta horrela garatu dugu bilduma. Ona. Hori asko kostatu zaizue, oso aste urratz, ez da endezu zenba bilduma daudela, Zazpi, eta horrek harrituzu, bost ikuste ditu. Bai, azkeneko bian inprentan daude. Martxan daude, labian sartu berri. Ondik ez jatea lametikan. Oraindik ez, baina Durangoko azokara eramango ditugu. Bilduma ja bukatuta. Vale, oza, Durango azokan egongo zate bilduma hori guztiekin? Bai. Eta zure azkenengo lantxo hori ere bai ikusteko aukera eukiko deu? Ez, horrek beste kontestu batean jun beharko da. Ez dakit autoedizio festivaletara edo horrelako azoka moduetara eraman beharko dut. Ados. Bueno, ondo zoaz, azkenian, kendu indio zugeruza, ez da? Bai, irristatzen ari zitzen. Orduan, umentzako ilustrazio egiteko garaian, ez zaude hain eroso ez zealako hain liburu iriki bat, edo non zaude erosoago? Bai, arrazoia dakazu. Nik badakat, nire asmoa da gauzak modu nahiko argi edo ingenioso batean komunikatzea. Orduan, umentzako sortzeko garaian, egia da ezin dezula hainbeste esperimentu egin, ez? Ze azken finean ez dakate oraindik irudiak ulertzeko abstrakzio puntu hori. Ja, pixkat harira junbertzea eta pixkat arbi utzi historia. Hori, gauza errepresentatiboak egin behar dira. Eta zuri gustatzen zaizu pixkat jendia burmuina moitu araztia, ez da? Bai. Nik uste hori nabarmendu dela nik egindako proiektu pertsonalean, niri gustatzen zara dena da, ni oso pertsona zerebrala naiz. Eta nik hausnartzen ditudan gauzak ere gustatzen zait gero besteengan hausnarketa piztea. Bota bertara. Bai, martxan jarriko deu, eta urratz hori indeu, hemen, hau, prest dakau, ikusi zue indiotena da martorria bota eta ez de gehiagik zukaldatu. Zergatikan, martorri freskotasun hori mantentzeko. Eta hemen jungo gehiana da, guain, pipatxuak eta tostatzen, eta zu lagunduko jazu, behitu gero inbiar dugu hau, ez tala lan gehiagi, baina ondo etorriko zait. Hemen arrautza bat irabiatuta utziko deu, gero albertiniak bertatik pasat apregitzeko. Oso ondo, eskua garbituko dut. Oso ondo, eskua garbitu. Bueno, eta adibidezuk, marrazkiak eta, marrazkiako ilustrazio egiteko garaian, zertan inspiratzezea? Bueno, esan dudan moduan oso zerebrala nahi. Nik asko pentsatzen dut eta gauza askoren inguruan. Eta normalki niri inspirazioa sortzen zait, elkartzen zaidanean buruan dakadan ideia bat, formatu batekin elkartzerakoan. Adibidez, mitoen kontuan nire buruan egon zan 3 urtez, zen ikusi nun erakusketa batera jun nintzen, non mitoen inguruan oso modu maskulinoan hitz egin zan, ez? Jainkoak maite mindu zirela emakumetaz, eta behin ezin lortu beren amodioa, bere laurelakin koroa egin zula, eta horrela maitaleak elkarrekin egon zirela. Erakusketa horretik oso haserre atera nintzen, ez hitzadalako bat ere gustatu nola zegoen enfokatuta. Tardun, ireia hori nire buruan egon da 3 urtez, aurkitu nuen erarte formatu hori, irudien superposizio formatu hori, eta esan nuen horrela komunikatu nahi dut. Orduan, nire ideiak berez hor daude, beti buruan, eta momenturen batean hori gauzatu egiten da, aurkitzen dudalako esan nahi dudan, ezer esan nahi dudan, nola esan aurkitzen dudan momentuan. Claro, osea, batzutan askotan igual gertatuko zaizu, guri errezetekin bezala. Zerbait buruan dakau, iten deu, baina emaitza ez zaigu gustatu igual. Eta zuke bai batzutan igual marrazki o ilustrazio batzuk itituzu, ez zaudela gustora, eta ez tezula igual ikusten, igual behin baino gehietan inbiar dezu lortu arte bihar dezuna, ez da? Bai, hori horrela izan behar da. Horrela izan behar da, beti bai.
Ona. Bueno, hemen txe, inbiardeten handi hau, xerra fin-finetan. Bueno, ikusten deu... Eta horrela pulsora egiten duzu xerrena? Ba, eukiko ganen du mandolinatxo bat, errezingo genuen. Baina, bueno, ningotena da hemen horrela xegarri, xerrar batzuk moztuko ditu nahiko miak, nola gero kiribildu inbiar deun, bai, claro. Komeni zaigu nahiko miak izatia. Zukaldatuta gero bigunduko dia, baina potolokiten baitugu, gero ezingo dugu kiribildu. Hori da. Bueno, Ane, eta zure katuak ere inspirazio bilakotu dira, ez da? Bai, nabaritzen dut gutxinaka nire lanean gero eta gehiago agertzen direla, eta azkenean ja proiektu bat garatu dut beraien inguruan. Ez bakarrik beraien beste proiektutan izan da, baizik eta beraien inguruan. Eta hala da. Eta ze inspiratzen zuen katuek? Ze topatzen dezu beraien gan? Nik uste dut, batez ere pandemia garaitik, jendea gure etxean egon behar izan ginela, gero eta gehiago. Katuen inguruko proiektu pila garatu egin dira. Eta nik etxetik lan egiten dut, nire bikoteak etxetik lan egiten du, eta etxean lau gera, gu biok eta gure bikatuak. Orduan, beti dazkat presente, beti daude hor, batzutan molestatzen, bestetan ez, bestetan animoak altxatzen ez, egun txarra izan bali badezu. Eta azkenean ez dakit, inspirazio nik uste presente dazkazun gauzak beti direla inspirazio, nola bai. Bai, lagundu iteizue bertan daude eta mugitu arestizkizue barruak, ez da? Hori da. Eta katuak, zenbuzkoa dazkazu, ja helduak, txikit guandikan txintxilik aibiltzen dia eta kortinaketan izorratzeu, o ze? Biak helduak dira ja, izorratzen badute, baina ez da kortinekin. Nahiko ondo portatzen dira, egia esan da, nahiko ondo portatzen dira. Esateu gaine katuak, bereziak dira, ez da? Ez dira hain maitakorrak, baina aldi berian, bai, ez da? Behin distantzia behar dute, baina aldian behar dute famili neotia, ez da? Animali, bueno, antzematen dugu batez ere txakurrekin konparatzen ditugunean, ez? Animalia pixkat independenteagoa dela, baina oso maitakorrak dira. Dakatena da beste modu bat hori adierazteko. Egia esan da. Eta nola adierazten dute adibidez? Ba, zurekin espazioa elkar banatzen, adibidez. Ez dute zertan zurekin kontaktu zuzenean egon behar, zurekin espazioa elkar banatzeko. Katuak aukeratu baldin badu etxe guztian zehar egoteko ahalmena duenean zurekin egotea gela berdinean, hori da katua esan ez zurekin denbora pasa nahi duela. Karo. Ez du onber zure peauta, ez dizu miaskatu bihar, baina hor dago. Baina hor dago. Bueno, eta katuak nola daka izena? Ze izen dakae? Lehenengoak daka kroketa, izen moduan, bai, eta bigarrenak takoyaki, dela kroketa japoniar. Ai, ama, eta beste bat ekartzen San Jacobo, garko jazu. Pues igual empanadilla, ez da, ikusiko dugu. Ai, ama, ze ona. Bueno, hemen txe, ia lan guztiak bideratu ditugu, Utzi berde ondo sukaldatzen, gero komino eta piperra bota eta birrindu ingo dugu krematxo iteko. Hau hemen jarri den martxan, eta ez ditugu jarri gure semilatxuak martxan, gehiagik danak ez ditugu botako, Vale, hoi, baitare pinazi batzuk, eta armendola batzuk, bai. Bueno, eta hemen gauza hauek txostatzen jartzitugun bitartian, gure barazkik ondo egosten ere bai, hemen igual urpixia gotako laguntzeko, dana hobeto egosteko, eta ura juten danian, dana erresago birrinduko, urpixia gotako jo laguntzeko, bai. Bueno, jungo gea erreportai bat ikustea, dana bideratuta gauta. Noa jungo gea ikusiko zue, leku batea oso berezia, taberna oso berezia, ikusiko zue, autobus baten barruan, guazen ikustea. Epa, Joseba, eguardion, Jon naiz, eta hemen Lorregi auzoan gare, Arrasate Oñati eta Bergara bitartean, eta aurkeztuko dizue taberna berezi bat, ala, Sanprubusa. Sanprubusa hasteko da autobus bat, baina ez da autobus normal bat, hau kafeteri da, food truck handi bat izango genuke. Fai baten aurreko auzo alkateakin aukin nauen, eta gauza izen zen, komuna falta iteziala hemen gune honetan. Eta nik esan hor, komuna bai, baina kafeteri bat be oso ondo jungo zan hor. Gaude 3 herrin tartean, eta autobus geltoki baten onduan. Eta hemen, egunero autobusak pasatzen dira 200 autobusetik ora. Batzuk dihoazte Bilbora, beste batzuk Gasteizera, beste batzuk Donostira. Eta gero hemen bailaran, bueltaka dabitzen urbanoak ere hemen gelditzen dira, bai.
Eta hola hasi zen ideia, eta jaurrengo egunean ja hasi nintzen autobusa begira. Autobusa prestatzeko prozesua, luze samarra izen zen, 2 urte azkenean eraman zituen. Itea bastante askarri nauen taberna 2 urtzea, baina gero papeleo asuntoa oso luze zukun zen. Eta resultatu hau izen da. Guk eskaintzen duguna da zerbait jateko, pintxoak beroak, bolleria, kafea, zerbeza, ardoa. Dauku danetik pixkat, baina ez daukuna variedade bat. Adibidez ardoa dauku marka bakarra zerbeza baita. Eta, ez dauku leku asko gauza asko ukitzeko, baina daukagune alegintzen ga ona ukitzen. Adibidez, Zubilagatik ondoko auzo batetik hartzen dugu ogia, bolleria, ogizunetik. Astebukaeratan auzoko baserriko ogia ukitzen dugu. Eta alegintzen ga, alik eta gertuen dirua usten. Barruan dauku lekutxo bat egoteko, kanpuan dauku terrazatxo bat bebai, eta gero dauku gurutze gorriak lagatzen duzku bertan maila jartzen euren estalpean oso egualditxarra dagoen erako bai. Argindarra autonomoa garela esan daike, gehiengoan, plaka solarrak dauzku, eta gero gauza asko gazakin ibiltzen ga. Auto-hornikuntza egiteko. Egunero mugitzen dugu autobusa, ekarri eta eraman, eta dana lotuta dauku ez erortzeko. Artean erortzen dira gauzak, gaztu iten dialako gauza asko, baina, epokan araberako gauzak iten ditugu. Adibidez, aurreko astean gaztainak erreak eman genituen, ondoko baserriko batek egin zituen, da hemen danai eman genien. Gero kontzertu bat egin genuen. Aurreko urtean adibidez inbitatu zigueten kontzertu batzutara Bergaran. Horra lehin du ginen bebai, zerbitzu bat ematen, eta barra bat egin genuen bebai bertan edariak eta emateko, eta oso gustora onginen zerbitzu horrekin bai. Olentzerona egiten dugu, auzotar batek ekartzen dago astoa karroakin, da olentzero, eta danetik alegintzen ga pixkat bizi apur bat ematen. Eta bezero bati okurritu zakon, liburu pila bez Euskal Etxean sobra, eta honek harri zigun da. Jendea harritu izan, baina, jendeak hartzen dau liburua, eta gero igual beste batek hartzen dau, eta beti da liburu batzuk hartzeko hemen. Bikotea eta biok eramaten dugu autobusan gestioa hori, aukera ematen dau jende pila batekin egoteko, jende pila bat ezagutzeko, eta alderdi honena nik hori izango dela. Beno, ezautu duzue gure proiektu berezi hau, eta nahi duzuenerako hemen dago. Elorregi haukuzoko, San Prousa. Venga, eskerrik asko. Jon, ia izi fenomenua bururatu, ta hain, ona, eta gila esan ze berezia, Da bai, egia esan da bai. Ai, ama, etorri, zautzea ere egunen baten katxarrorekin, da guri eman, gozaltzen, bazkaltzen, jaten, zer dana. Bueno, jarraitu hor goxatzen, eta gu hemen jarraituko dugu goxatu garazten. Bezarka da hondi bat. Betu hemen, nola frutuak, jarri zaizkigun bere puntuan, ingotena da baino ontzitxo batea gota, olio pixkatekin. Eta hemen txe, barazkike goxatu zaizkigu, erreportea egiten gendoazen bitartian, ikusten eginan bitartian, inbiarrezuna da berta sartu, dena ondo birrindu, bertara bota, iragatzi ondo, eta behian utziko krema, eta azkenengo irekin txiki bat emango jau, eta gatzan puntua jarriko dugu, bale? Oso ondo. Venga, emango izuko jaratxo bat igual hogetan moldatzeko. Bai, mesedez. Nik usten dut hau dakatela proposena. Pixkanaka jun botatzen. Horia, moldatuko nahi. Eta listo, moldatuko zea, zeuru baiatz, fina zeata. Bueno, zetan, lehenu esan dezu, bai teknika desberdina daudela, ez da, marrasteko garaian, ilustratzeko garaian, zein da zure teknika o desberdinak erabiltzen dituzu ere bai? Nire teknika pixkat ezberdinak erabiltzen ditut, baina batez ere dira digitalak, zen diseinu grafiko kontuak ere egin ditut eta, tarduan dakat oso sartuta ja nire buruan formatu digitalak erabiltzea, gero erreproduzitu ahal izateko, erreztasunak izateko, eta ere bai badakat oso gustoko diseinu grafikoak dakan filosofia dela menos es más, gutxirekin asko esatea. Tarduan egia da nire tekniketan erabiltzen dudala normalki kolore gutxi, ondo hautatuak, kontraste handia sortzeko, irudiek izateko hori kontraste handia eta pixka eta sorpresa faktore hori nik uste indarra irabazten dula. Ez dezunean kolorean modu oso errealistan erabiltzen. Eta adibidez iten dezunean, marrazki hori guztik iten dezunean, dana ordenara gore zitezu, lehendabizi ordena horia sartu inbiar dezuzu proposamen bat, edo nola dijo hori? Normalki bozetuak eskuz egiten ditut, dazkadan ideia, komposizio aldetik, eta hola, bozetuak eskuz,
eta gero ja hasten naiz egiten kolore frogak, ikustearren nola garatu nezakeen irudi hori osoz digitalki, eta gero ja kolore aurkitu dudanean kolore konposaketa gogoko dudana, ja irudiak digitalki egiten dut. Orain hasi naiz eskuz egindako testurak sartzen. Digitalaren puntu hotz hori kendu nahian. Pixkat freskotasun onget jaukitzeko. Hori da, pixkat giza eskuaren arrastroa ere bai ikusi da din hor. Ona. Eta ilustratzaile, gaur egun, zemuz dijua zuen ogibidea, nola baloratuta zaudete? Ogibide zaila, da, nik uste lan kreatiboetan normalki zaila dela ogibidea aurrera ateratzea, eta baina baritzen dela oso komunitate atomizatua garela, ez? Bakoitza bere etxetik lan egiten du, edo estudio txiki batetik, eta hori pixkat pairatzeko oso ondo daude elkarteak. Badaude irudigintza elkarteak nazio osoan, eta ni orain txenago Euskal Irudigiletan, Euskal Irudigiletan nago sartuta, eta egia esan da, zure ogibidea modu duinan aurrera ateratzeko, zure eskubideak ezagutzeko, informazioa elkarbanatzeko, eta hain bakarrik ez sentitzeko, oso garrantzitsuak dira elkarteak, bai. Eta non dago elkarte hori? Elkarte hau, sedea dakate Bilbon, eta Euskal mailako edozein irudigile egin daiteke partaide. Ze ona. Bai. Eta asko zaudete? Zenbat kide zaudete bertan? Uste dut, orain gaudela 160 inguru azken aldian esan zutela. Ez dakit zuei asko gutxi iruditzen zaizuen? Oso gutxirekin hasi ziren, hogeirekin hasi zirela uste, igual asmatzen ari nahiz, esango diate konfunditu bali manez. Baina orain bagera gehiago. Elkarteak orain bete ditu 20 urte, eta badago erakusketa bat garatu dute, Bilbon egin zuten lehenengo, eta orain dago Aieteko kulturetxean, azaroak 26 arte, beraz presaka jun beharko zerate, baina hor daude ikusgai. Zer topatuko dugu bertan? Ikusgai dago bazkideen lanak. Badaude bazkideen lan originalak, eta gero badaude lamina moduan erreproduzitutako irudi batzuk. Baina ikustearren irudingintza ere bai ze ezberdina den bere baitan, bakoitzak nola egiten duen lana ikusteko eta hori oso interesgarria dela uste horra hurbiltzea. Eta zenbat kideen lanak topatuko dituguan? Hori egia esan da ez daki. Ez dakizu. Badakit ez direla 170 pertsonek lanak ikusgai hor, baina badaude desente jenderen lanak hor. Zure lanak topatuko ditugu? Nire lanak hor daude. Pare bat irudi hor daude, beraz hurbildu zaitezte ikustera. Bikain. Eta bakoitzan zein dan topatuko deu bertan zein dan zenena? Ez da, pentsaten dezuek sinadurak eta botatzen dituzu ere bai? Batzuek gehiago, beste gutxiago. Ni oraindik ez dakat bezeroi hasieran ez nun egiten zen. Bildurra ematen zian bezeroek esatea ez nola de montre emango ziatela, ez sinatzea ez. Baina orain bai hasi naiz pixkatori balorean jartzen. Donostia kulturakin egindako irudiak adibidez. Bai. Horri sinadura erantzi dizkiegu orain. Eta irudi horiek daude hemen Donostiko liburutegitan ikusgai. Baitu, zuk eman egurra horrela, entzute zaiguta, eman egurra. Eta gauza bat, astu zait zuri esatia, komino pixka botako jo. Bai, noski. Bale? Baita ere piperra utza botako dio. Sartu eta birrinduta, ikusten nahiko potolo da, hola. Ur tanto bat botako dio. Ze ondo usaitzen duen kominoak. Ze usai goxo dakan, berezila. Jope, nik nire bikotek esateun komino etzaiola bate gustatzen. Nik humus egiten dut, eta etzaio kominoa bat ere gustatzen. Eta nik esate jot. Bueno, ez dio, botatzen jot pixkat. Eta antzematen du, ez? Harrapatu iteit. Ez que komino dare bai, bueno, gauza asko bezala, zapore potente daka, eta orduan, pixkatekin, zapore asko hartzen. Bueno, nire usten dut hau listo dazkatela. Hemen dakau gainetik botatzeko gure fruto lehorrak prestatuta, eta hemen guain hasiko naiz kiribiltzen gure alberdinak. Haure, garbitzera. Bueno, eta Ane, zure proiektu guztietatik zein da gehien bete zaituena, gehien zan desuna, berriro ingo nun hau, berriro inbeharko banun edo... Begira, bezero aldetik, enkarguetan egia da ez beti ez zela betetzen egiten dituzun lanak, ez? Orduan, egin nun lana Atlantik aldiarekin atzo pasatako edizioan, egin genuen kartela ilustratu baini eta bai lagun batek. Eta horrek asko gustatu zitzaidan, ze bezero polita iruditu zitzaidan, egiten duten ekitaldia oso gogoko dut. Eta horrelako gauzekin elkarlanean ibiltzea polita da ere. Eta egon zan ere
kanpaina bat, kanpaina esaten da ez da, Bai, kanpaina bat. Bai, kanpaina bat egin zuten Estatu Batuetan, kambio klimatikoaren inguruan. Vale. Eta hor bai kontratatu ninduten irudiak egiteko, eta hor eman zidaten aukera modu poetika bisuala erabiltzen, eta lan hori ere oso gogoko izan nun, batez ere eman zidaten askatasunagatik, bai retorika bisual hori erabiltzeko, eta baita gaian eretzako garrantzitsua delako, ez? Tarduan, horrelako enkarguak egingo nituzke. Ja, erresago, identifikatu da sentitzean, nien, baleko alin bada, eta azkenean bat nahi gabe gogotxu egitezu, eta hobeto atatzen dira. Nahi gabe edo pixkan nahi da, esan da, batzutan zaila da pasio eta profesioaren arteko balantza hori aurkitzea. Bueno, baina batzutan aurkitzen dezu orduan, ezta? Hori da, batzutan bai gauzak alineatzen dira, zure balioekin daude hor eskua emanda, eta proiektu horiek dira nire gogokoenek dazkadanak. Ona. Bueno, hemen ikusi zuze simple, hauek kiribildu eta listo. Palilotxoak hartu ditu bazparez bazian gelditzen harrapatzeko, baina ni ustet regituta gero bere xamurtasuna hartzeko alberginiak eta balekoa geldituko ala. Hemen ikusi zuen betetzeko igual desente indetela. Baina, hau, arrauta pregitu batekin bai, Barroa, gauza erra, Orduan, lasai, pixkak egin bali makazue. Jakin behar dana da, bazkaiak eta prestatzeitu gunean, soberako gauzakin zein bai, oso garrantzitsua da. Vale, hau listo. Zegin godet nik honekin. Zu egin behar ezuna da, nik enduko izuta hemen dikan. Gaina hola, arriskoak enduko ditugu paretikan, bertara bota eta iragatzi ondo. Bueno, eta etorkizunean, ze proiektu dazkazu martxan, zer dakazu guantxe esku hartian, guandikan labea sartu gabe? Orain lan egiten ari naiz, pertsonalki garatzen ari naizen liburu batetan, hirietan bizi diren uxoen ingurukoa. Bai? Bai, uxoen eta gizakiaren arteko erlazioa lantzen duen liburu batetan. Eta ze ikustezu hortan, kontatu nien pixka da, Nik amodio handia diet. Uxoei, eta ez da hori edonondik atera zaidan zerbait, behen konturatu nintzen nire etxe ondoan beti zegoela uxo berdina, eta hortik konturatu nintzen badazkatela ere beren auzoak eta beren bizitokiak hirian, eta horren bitartez ni hiperfoko dakan pertsona naiz. Orduan, hasi nintzenean jape uxoen inguruan pentsatzen, informazio pila bilatu nun, eta azkenean ikusi nun, hori, beraiek badazkatela nolakoak diren txori moduan, guk ekarri genitula hirietara, eta gai horren inguruan. Oso bereziak dira, gaina, ez da beti bikoten bizidia, ez dakit noa eramaten bazu bueltatu itendia, beti uzon historiak oso bai, oso informazio lodikoa dago, hau. Bai, lodio, betu, inberdezuna da, hartu, hau, azpiko sarian kontra, eta hola zanpatuko dugu. Vale, indarrakin, hori da. Kami hemen suabe, Txula, eman meneo behar bat. Hortxe, bai, hori da, uxoen inguruko dagoen, ez da desinformazioa, baina badakagu... Emateu zeruko arratoia dia, eta gize, eta jendea beti molestatzen. Eta itxusiak, eta zikina dia, eta... horren aurkako proiektua garatu nahi den. Gutxienez, ez da oso informatiboa izango, baina bai egin nahi dut jendeak pixkat hausnartzea horren inguruan, gut azkagun ideia horien inguruan. Ona, oso ona. Emateu, zeo zerrek, enbazu iten baigu, gaina erditik endu nahi dugu. Hori da. Eta igual guk endu behar gara erditik, igual kudeatu behar dugu, eta danon arten bizi hemen, ez da? Hori da, tokia badago. Askotan nik ustez gehiago guk endu behar gara, ze azkenian hemen inbazioa gugea, ez da, gizaki ja. Beste dana daude, bere lekua harrapatzeuen, bere lekuak endu jau tabernun jartzen dian, ez da? Badakagu pixkat ideia gizakia naturatik at bizi dela, eta nik uste horri buelta bat eman behar zaila. Dudi gabe. Bueno, ze ona. Erortzen ari zait. Ari altzaizu eroitzen. Baina ez da. Bueno, lasai, erortzen badare goxu izangoa. Bueno, hori nabazu harrikoan utzi hor. Hau komeniko sana zan, pixkat epel puntu bat eman. Hola. Vale. Bueno, gero hemen gelditzen bazaizu, pixkat potolito, urtanto bat alde bota. Baina hori bai, beti krematxuei. Eta historiei, ura bota eskeo, esnia bota eskeo, zerbait bota eskeo, beti komeni da gaina, beti biltzen geanian, birringailuak zeo zedaka eukitzia. Betire, garbilak egon dare, ez dago sukaldatuta. Orduan komeni izatea berriro irekin txiki bat ematia. Nola, izi asko sartzen dio une bai barruan, komeni izatea irekin txiki bat ematia.
hartuko, hemengo jadatxo bat, zerbitzatzeko, eta zuk hartuko zu beste bat dastatzeko. Dastatu, ze igual gatzan puntu esan dugu geho rectifikatu behar deula, hemen txedaka. Soxito balin bado, gatza pixka gota, bale? Egia neri gazi gustatzen dela jatea, Bai, soxita etxeak biltzen zu, ezta? Ikuste zaizu, saltxera zehala. Bueno, orduan, goxo gelditu da, ezta? Komino toke gelditu altzaio. Bai, nabaritzen zaio. Ezingo nio nago sartu orduan Nataliri, me katxiz la mar. Bueno, hemen txe, esan deun bezala, ingo deu, oetxo bat, ilarrena, gero jarriko ditugu hemen, a ber, sarrezka bat hartuko hemen jarriko ditugu ni uste tiru puxketan nahiko izango diala, Bat, bi, eta hiru. Gainuntzeko guain prestatu eta jango ditugu. Bale, hoi listo dakau, eta historia maitzeko, bota berdiuna da gainetikan, inditugun kurruskari hauek. Hau daneako balitu, ze gauza goxua. Bale, botako dugu bat, botako ditugu bi, eta amaitzeko hirugarrena. Bueno, Ane, hasteko eta behin, mila esker, ilustratzeagatikan hain gauza baliagarriak, jarraitu zure lanak iten, eta gu hemen jarraituko dugu kosinatzen aldeun neurrin, bale? Hemen dakau, gaurko platera, eta hemen txegoantxe gaur egun ikusi, eta hau jaten geldituko gara. Mila esker, plazer handi bat. Berdin. Agur lagunak, biarrarte.